Tutorial honen bidez, Gasteizko egoitza elektronikoa erabiliz, erregistro elektroniko berriak sortzen ikasiko dugu. Hasteko, sartu udalaren erregistro elektronikoan, irubebikoitz.vitoria-gasteiz.org/erregistro-elektronikoa. Bertan, hiru aukera aurkituko dituzu. Erregistro berria egin, hasitako erregistro bat osatu, edo erregistroak kontsultatu. Hautu ezazu erregistro berria egin aukera. Ziurtagiri digital bat behar duzu, esaterako nan elektronikoa edo baku, eta preste eduki behar dituzu igo nahi dituzun dokumentuak, PDF formatuan. Lehenik eta behin, identifika zaitez. Helbide bat edo gehiago agertuko zaizkizu. Hautatu zurea eta sakatu hurrengoa botoia. Orain, agiriak igotzeko unea da. Ezinbestekoa da txantiloia deskargatzea. Deskargatu ondoren, bi aukera dituzu. Nahi baduzu, txantiloia bete eta igo dezakezu. Edo, nahiago baduzu, txantiloiaren ordez, prest duzun beste agiriren bat igo dezakezu. Lehen urrats honetan, igotzen duzun dokumentuak ezin du mega bat baina gehiago pixatu. Urrats horren ondoren, agiri gehiago aurkez ditzakezu. Horietako bakoitzak ere muga izango du. 50 mega. Prozesua amaitzeko, hautatu, sinatu eta erregistratu. Berriz identifikatzeko eskatuko dizu. Kito, prozesua amaitu duzu, eta egiaztagiri bat deskargatu dezakezu. Amaitzeko, sakatu, amaitu botoia. Sakatu ezean, amaitu gabe geratuko da. Eta nahi izan ez gero, beste une batean amaitu ahalko duzu. Zuzen egin duzu erregistro elektroniko berria. Arazorik izan ez gero, 010 edo 9945 11 00 telefonora dei dezakezu.